Gaueko 9:28 pronostikoak bete dituzte Peñak eta Morga Etxebarriak eta 22-13 irabazi diete Amiano eta Eskirozi Eibarko astelena pilotalekuan. Gogora ezagun, Binakako B-serie txapelketako final laurdenetako ligaskako 8. jardunaldiko 4. norgehiagoka zela gaurkoa, eta garaipena Tolosako aurrelariarentzat eta Amorebi eta Etxanoko atzelariarentzat izan da bigarren astez, bigarren jardunaldiz. Jarraian Morga Etxebarriak Ruben Salaberri ordezkatu du, oraindik ere nonbait Fuenmaiorko atzelaria ez dago jokatzeko moduan, eta horregatik Aimar Morga Etxebarria aritu da gaurkoan ere Jon Ander Peñarekin batera. Gogora ezagun aurreko jardunaldian Peñak eta Morga Etxebarriak irabazi egin zutela Amorebi eta Etxanon Rekalde eta Bikuñaren aurka, eta tanto batengatik galdu zuten Amianok eta Eskirozek Eibarko astelena bertan Murua eta Gabirondoren aurka. Beraz, bi bikoteak dinamika ezberdinetan iritsi dira aurreko jardunaldiarekin alderatuta, eta egia esan hasieratik Amiano oso erasokor ikusi dugu. Beso biziko pilotaria da, kolpe luzea du batez ere ezkerrez, eta gainera bukatzeko gaitasuna. Atzean gainera Josu Eskiroz hasieran gehiago izan da, egia da Aimar Morga Etxebarriak oso partida egokia eta ona jokatu duela, eta badu meritua izan ere Eguberri egunez itzuli zen, eta geroztik gaurkoa 3. norgehiagoka izan du. Eguberriko hori izan zuen lehena, gero txapelketako aurreko astean herrian Amorebi eta Etxanon, eta gaur Eibarko astelenan izan du 3. eta 3. norgehiagoka izateko kolpez bizi fresko ikusi dugu, frontisari altuera ongi ematen, eta naiz eta Josu Eskiroz hasieran gehiago izan, gutxi galtzen eta aurkariei erreztasun handirik eman gabe. Zazpinakoa izan da lehen berdinketa, hasieran 7 eta 3 aurretik joan dira Amiano eta Eskiroz, esan dugu Amiano ikeragarri jokatzen, Peña aurrean abagune oso gutxirekin, eta sartzen zenean nahiko behartuta sartu da, baina gero zazpina berdindu dute eta hortikan aurrera beste partida bat ikusi dugu. 11 eta 8 aurreratu dira gorriak, Peñak erakustaldia eman du hortik aurrera. Partida bikaina jokatu du Tolosako aurrelariak, hau da Peñari B-serie mailan eskatzen zaiona, urte askoan lehen mailan ibili da, eta desberdintasunak horrelaxe markatzea eskatzen zaio Tolosako aurrelariari, eta gaurkoan hori egin du. Unerik kritikoenean, bikotearentzat unerik zailenak zirenean, babak eltzetik atera ditu Jon Ander Peñak, eta tanto sorta bikaina egin du. Batez ere ezkerrez txokoan utzita, eta Amianoren norgehiagoka joan den astekoaren oso antzekoa izan da gaurkoan. Izan ere joan den astean partida hasieran erasokor ikusi genuen, baina gero defenditzerako garaian batez ere Muruak txokoan egin zion min, eta gaurkoan ere Jon Ander Peñak txokoan egin dio min, eta esango nuke behar bada gehien zuzendu behar duen gauza horixe dela, txokotik ezkerrez pilota hori ongi defenditzea, eta zabaletikan, naiz eta bera ezkerra izan, eskuinez ongi altxatzen ditu, ongi luzatzen ditu pilota gainera, atzelari aurkariari normalean gaizto jartzen dio, baina ezkerrez oraindik ere nik uste baduela hobetzeko tartea, eta ziur hobetuko duela horretan ere. Bigarren lehen etenaldira alde ezin estuagoarekin iritsi dira, 12 eta 11 Peña eta Morga Etxebarria aurretik, eta bigarren zatian berriro ere Jon Ander Peñak erakustaldia ematen jarraitu du, batez ere aipatu du, txokoan, normalean ezker gantxo oso bizia eta ona du, Jon Ander Peñak teknikoki horixe da bere arma nagusia, ezker gantxoa, sakea ere ona dauka, baina ezker gantxoarekin batez ere minikeragarri egiten du, eta gaur txokoan beste testu inguru batean eta ongi irakurri du. Partidaren irakurketa bikaina egin du Jon Ander Peñak, 18 eta 12 iritsi dira bigarren etenaldira, eta azkenerako 22 eta 13 amaitu da norgehiagoka. Oso puntu garrantzitsua Peña Salaberri bikotearentzat gaurkoa, txapelketa ez zuten ongi hasi, baina jardunaldiak aurrera joan direnean euren punturik onenera itzultzen ari direla ikusten ari gara. Honen bestez,
Peñak eta Salaberrik gaur 5. puntua eskuratu dute, 4ekin jarraituko dute Amianok eta Eskirozek. Gogoratu, Peñak eta Morga Etxebarriak 22, Amianok eta Eskirozek 13, Eibarren